EH Bildu Santa Martan dago, Kolonbian, zelak eta Europar Batasunen arteko gailurrean parte hartzen. Gailur ofizialean parte hartzeaz gain, hainbat ekitaldi eta foro paraleloetan ere parte hartu dugu, kasu gizarte zibilaren foroan. Zeinetan oso argi geratu den, zeinen garrantzitsua den jendarte zibilaren ahotsa entzun eta errespetatzea. Egun hauetan, Karibeko egoera bereziki larria da. Trump gobernuak zonaldera bidalitako barkoek suposatzen duten arriskoagaitik. Eskuin muturraren politika hauek arriskutsuak dira, bakea jokoan jartzen dutelako. Eta Euskal Herrian, Trumpismoak PP eta Voxen aliantzaren forma hartzen du. Eta ezin dugu pasatzen utzi, ezin dizkiegu markoak erosi. EH Bildurentzat bereziki larria da marko horiek erostea. Marko horiek eramaten gaituztelako herri gisa dauzkagun eskubideak eta herri sektore dituzten eskubideak galtzera. Eta horregaitik aurre egin behar zaie, haien markoei eta haien ideiei. Eta horretara etorri gara ere foro honetara. Herriaren eta kolektiboen eskubideak eta eskariak errespetatuak direla, eta Europar Batasunaren eta zelaken arteko harremanean herrien eta kolektiboen eskubideak errespetatuak izango direla bermatzeko.